Historia honen bitartez beste alor asko ukitzen ditugu liburuan. Garai hartan zegoen giroa, politikoen jokabidea, euren interesen araberakoa, guztiz jokabide maltzurra, hipokrita, politiko askoren esaldia garai hartan prentsan dator, eta esaten dute, nik ministroari sinestu nahi diot. Badaude pasarte batzu zalantzagarriak, baina sinestu nahi diot, alegia autodefe bat bezala egiten dute. Eta kazetari, gero kazetari buruz ere badago liburuan. Halako ikerketa da, kazetari ze tratamiento eman zioten albisteari, eta zen, ministroaren jarraipen bat, egin kenduta beste guztiek jarraipen bat egin zuten. Eta adibidez, Germanek ospitalean bere desbarioan hasieran esan zuen Susana Bea giltzuela. Naizta esaten zuen eskora bat egin hiltzula, bularrean bitiro eman da, alako hastaki. Hori lehen horrian jasotzen zuten, sekuroko albistea baliz bezala, eta zen guztiz gaixo eta bere honean ez zegoen, persona batek esandako hitza. Bea ja hobeto sentitu zenean, laugarren galdeketan, Bea ja bere buruaren jabe da, esaten du ez nik ez nion Susanari tiroik egin. Hori baster txiki batean, kazetariek ateatzen dute albiste hori. Eta ikusten da nola funtzionatzen zuen interes politikoak garai hartan. Eta beste bi elementu daude, garrantzitsua bata da Argeleko elkarrizketak, porrotegi berriak ziren aurreko urtean. Gobernuaren agindua izan zen, bere indar armatuei, egurra, hauei eman egurra. Eta erakundeak ere, bere komando izan ziren, egurra. Orduan, testuinguru horretan ulertzen da, hor gertatu zena baita ere. Eta gero zegoen Ajurianeako ituna. Ajurianeako ituna azken batean zen HBZ-zik, beste partidu guztieko gehienek gobernuari eman zioten halako txeke zuri bat, nahi zuen egiteko, hain babesa zeukan, bere puntu batean aipatzen zuen, gobernuaren borroka antiterrorista guztia izan behartzula legediaren barruan beti. Hori hausten zuen gertakari bat zegoenean, ez zuten ikertzen, gertakari hori legediaren barruan kokantzen zen edo ez. Eta horra gertzen dira garaiko sintoma asko agertzen dira. Potentzia menderatzaile baten politika zeintzen, erresistentzia borroka baten estrategiak eta taktikak zeintzuk ziren, eta orduan zeuden beste pentsamentu batzuk, adibidez, denek onartzen zuten estatuan, indar armatuen baitan ere bai, eta garaitezina zela, garai hartan, suntsiezina zela. Eta etari onartzen zitzaion legitimidade bat, handia. Hain handia non aurreko urtean berarekin negoziatu zuen gobernu batek. Argelen eseri eta negoziatu zuen etako buruzagiekin. Gatazkarik ere ez dago, esaten dazken urteotan, hemen ez da gatazka bat egon, baizik eta talde baten inposaketa ideologikoa, Bea bezala pentsatzen ditzutena bidali nahi zituzten. Hori guzti hankaz gora botatzen duen kronika bada.